Txartel bakarra izendapena denok erabiltzen dugu, baina gauza ezberdinetaz ari gara, eta Euskal Herria Bilduk uste du badala panorama argitzeko tenorea eta momentua, aurrera eman beharreko urratsak norabide egokian eman ditzagun. Abia puntua garraio eskubide bat dela. Eskubidea baldin bada, denok eskubide hori gauzatzeko aukera berdinak izan behar ditugu. Hortaz horrek esan nahi du, bitarteko gutxiago edo gehiago izan, garraioa ordaintzeko modua izan behar dugula. Beraz, garrantzitsua oso, txartel bakarrak, errentaren araberako ordainketa bat ekartzea. Eta bide batez, garraio publikoa sustatu nahi baldin badugu, kotxea etxean utzi dezagun, horrek esan nahi du zenbat eta garraioa gehiago erabili, gutxiago ordaindu beharko genukeela. Hoiek lirateke printzipio nagusiak txartel bakarrari begira, horrez aparte gaur egun daukagun anabasa konpondu beharko litzateke, bereziki Bizkaikoa, segun eta bide bera edo ibilbide bera egiteko garraio hau edo beste hartu, prezio ezberdinak pagatu behar izaten ditugulako. Hori sustatu nahian gabiltza, herrialde ezberdinetako batzar nagusietan, baita ere Gasteizko legebiltzarrean edo Nafarroakoan. Momentuz Gasteizkoan bozkatu da, alderdiek erabili dituzten aitzaki merkeek ez dituzte galderak erantzun, ez dute erantzun benetan izaera soziala duen txartel bat, bai ala ez. Erresa da erantzuten eta horren aitzakitan gehiago interoperatibitatearen beharra edo eta eskuduntza dutenek erabaki beharra. Horretan bat gatoz, interoperatibitatea behar da, provintzia bakoitzak ez du txartel bat eduki behar, baizik eta denok bakarra, baina hori konponduta, ondoren, ze izaera izango duen zehazteko beharra dago. Ea Bizkaian biharko bozketan zer gertatzen den eta ea gai garen benetako txartel bakarraren alde urratsak emateko. Herritarrek behar duten txartel bakar horren alde.